Bueno, gaurkoan ez da txiki bat ikaskideen artean unibertsitateari eta unibertsitatean funtzionamenduari buruz. Ingo ditugu, emango ditugu gure iritziak, bai irakaslenak, bai funtzionamenduana, bai praktikenak, bai ikasi dugunana, eta ikasteko geratu segunana, bai. Balorazio orokor bat. Hori da, balorazio orokor bat. Azteko bat, ni personalki pentsatzen gauza desente ikasi ditu dela, baina irakasleen aldetik adibidez esan nuke, askotan eskatu digutela guri talde lanak egiteko, zergatik bat talde lanak ditugu, eta koordinazioa ikutzeko talde lanetan, baina beraien aldetik ez dugu ikusi koordinazio hori da hori, askotan behar dizkigute irakasleak berkotzeko lanak, eta gero lan guztiak ditugunean, komentatu digute, lan gehien izan dira, zentera naiz beste irakasleak ere ezen lan bi aldi dizkiguela, eta hola direla, askotan lan gehien dizkigute, eta ez gara dela iritsi. Baina, adibidez ez da hori bakarri, beti eskatzen digute irakaslean beste irakasleekin koordinazio bat izan behar dugula, hitz egin behar dugula jakiteko ze gai ematen ari erantana, eta gero adibidez maila bereko ikasle berdinean batzuk ikasle batean azterketa egin dute eta beste batzuk lanak egiten ikaslea aprobatu dute eta besteak azterketa egin behar izan dute. Niko garatzen eta adibidez lan modularrak egiten ari ginenean genitura bi edo hiru tutorez garatzen, baina tutore desberdinak lan bera zuzentzeko eta joten zinean tutore bati galdetzera eta esaten zizun. Hau da, onera nola eta horrena. Eta joten zinean beste tutorearen gana eta esaten zizun. Ez, hau ezki dago, hau da horrela egin behar, orduan geratzen ginen. Eta pasan parte gainean, hori da. praktiketan ere behintzat gertabu izan praktiketako eskoletan irakasleen artean ere gauza berdinak gertatzen da. Irakasleen artean batzuk oso gaizki ematen dira, eta beraien artean gaizki ematen denez, ez dute bilera egiten beraien artean, ez dira koordinatzen, orduan maila beratu ikastea dauz gauza bat ikasten eta beste ikastea da beste gauza bat. Eta hori dena, irakasle batzuen artean ez dira koordina ematen. Nik uste zu lanean urte baten tokako zaizu bat irakasleak ikiztuen konfiantza dutzen dezula, eta beste apekin igual ez dago beste konfiantza, baina saiak eraten bat dezu behintzat lana batera egiten eta ikasleak gauza berdin egiteko. Baina beraien aldean ere lehia asko dago, nire ustez eskoletan. Eta azken finean pertsonak dira, baina azkenan ikasleen lan pertsatu behar da, aurrean, ez? Profesionaltasuna izan behar da. Bestela? Eta gero, nik beste kritikak adibidez, niretzako tutoretza duena hola esan da, gerrotzen artean katxondoa. Askotan hartzen dituzte tutoretza orduak klase orduak bazkagunetan, klase orduetan, bideratzen zituzte, tutoretza ordu batera jun nahi badezu, klase bat duan ezu. Eta klase hori derrigorrezkoa da, derrigorrezkoa ezu klase horretara juntia lista pasatzen dutelako, jaz gauza bat daizki egiten. Eta hori, tutoretza orduetatik kanpo juten basea, ez daude zure bloguan, edo ez daude bere bloguan. Eta egoten badia ere, askotan zaten zute, ez da bere tutoretza ordua. Eta juten basea. Eta hori, askotan, beraien tutoretza orduarenean, ikutezea atela, eta atila martzen dugu, postik bat, tabernak nago, edo, ez dakiz, praktikuroko bilera daka. Eta ez du ez jartzen eta ez dago inor. Ez da, Ez du klasia gatu ez du eta ez dago inor. Nire iritzia da, ulertu dezaket irakaslea lan asko dutela eta bilera edo gozea daukatela guztiak bezala, baina kurtso hasieran esaten badute tutoretza orduak hauek dira eta bulegoan egongo naiz, gero egon, edo bestela, esan beste irakasle batzuk esaten duten bezala, hau da nire ordutegia, baina etorri behar bat zeate abisatu. Baina esan hasieratik, ez esan egongo naizela, eta gero jun eta ez egon ez porque lehen urtean lan bat egiteko, juten ginen galdetzera eta igual ginen hiru aldiz, eta hiru aldetan ez egon inor. Eta galdetzen zen nuntzan dago eta, ez dakit. Ez da normala, irakasle batzuk eskatute korreoan pendiente egotia, forman pendiente egotia, egon marxa guztian pendiente, eta beste batzuk esaten dezu. Biharriko bidezula korreoan, lan baten gaia esateko,
edo bulegorak mozoa esateko, abisatzeko, eta esatiztu ez nik horregok ez ditut irakurtzen. Orduan zer, batzuk egiten dute gauza bat daztatzen bestia, ez izagoan irakasleak bakoitzak zer gustatzen zaioan horren pendiente. Bakoitzak egiten du lan, bere modura eta hori normala da, baina adibidez egotea interneten plataforma bat eskola osan daukana eta irakasle batzuk ez erabiltzea eta bere lanak horrez egotea adibidez, ez da normala egiten. Nik ez dut ezertarako erabiliko plataforma. Egin behar da dena, presentziala, dena berearen gara juten, dena hauz. Hori ez daitu nahi egiten. Eta horregatik korreoan dena ere horten dijoa. Ze korreoz ezin badugu berarekin harremanetan jarri, zertarako dago bere korreoa. Hori implikazioa da, irakasle baten implikazioa, nire ustez. Ez delako abila interneten edo ez delako abila ikateak erabiltzen, horregatik beste ikasle gora du behar dugu eta horrela gauz askotan. Eran batzaia bete gugea. Eta hori bete horrela izango da. Ezkenean ikaslea da hartzen dutena, beti. Ez dute inoz galtzen da. Grabekin gertazana. Ikasle batzuk gera usiala, grabla desleipen gabe. Nahi adibidez, mendi? Hori antolakuntza falta. Hiruak, Bostetik hiru pertsona, hori gabe. Eta nahi esan zeaten hori, lehen urtean, proiektutan jende asko zegoela, eta euskarako minorran jende gutxi. Orduan, esan zuten hori, horregatik uste zutela urtera bai berdina izango zela proiektuetan jende asko eta euskara gutxi, baina esan nien, Uztailan egitezu matrikula edo prematrikula, orduan hor jakiten dute jendean nun sartuko da. Orduan dakazu hilabete bat, dana aldatzeko, gai berriak sartzeko edo tutore berriak sartzeko, dana ondo molatzeko, eta gero gelditu gara batzuk gairi gabe, egon gara eske batzuk gairi gabe, eta berandu gauzarea gana. Baina eske gainera gauza bat da, Uztailan oraindik ez egotea matrikulen ez da, baina noiz eman zuten gara. Eta eskolan gaude iraietik. Eta matrikula uste egiten da, orduan eske hori ikusi behar dute. Eske fallo horrela justifikatzen dira, baina eske ezin dira justifikatu Uztailatik bakitela zenbat jende egongo da euskeran, zenbat proiektutan, zenbat ingresan eta dana. Orduan aldatu dezakete da, eta hilabete bat dana aldatzeko. Eta horretarako gara prestatuta, karrera bukaerako lana dela, garrantzitsu gara da. Beste lan guztiak itxoin dezakete. Hori nire ustez da, hobeto uki gaur dutena antolatuta. Eta nik uki ditut lau tutore, lehenengo matziaten bat, nintzen bere lehenengo bilerara. Gero ukinun beste bat, batean korreo bat jaso nun, aldatu ziatela tutorea, ukinun beste bat, beste bilera bat. Gero, praktiketan hasi eta beste irakasle bat ukin ez. Nire irakaslea jun egin zela. Orduan egon nintzen pare bat azte tutore gabe. Eta laugarren beste tutore bat ez daitu zidaten, baina praktiketan nengon, galdutan nun bere lehenengo bilera aurretik egita zegoelako, beraz, hasi nintzen proiektuarekin hilabete eta piko beranduago, gai bat neukan ez zaitela batere gustatzen, ez zaitela batere interesatzen, eta praktiketan nengon, ez neukan hemen egoteko los posibilidadea, bererekin egiteko ez ezertarako. Beraz, lana bideratzeko, asko zailtasun gehiago, beranduago, denbora gutxigo, praktiketan ditun lan guztiekin batera. Adibidez hartatu zait, eman zidaten gai bat, gero kendu zidaten, berriz beste bat eman zidaten, kendu zidaten. Eta azkenean eman diate, ez diate gai bat eman, jarri diate tutore bat, eta tutoreak esatik, hartu nahi ezun gaira. Baina, gai bat hartzeet, baina gero tutoreak ezin lagundu. Gai hori ez dagolako espezializatua edo... Orduan gero ez da laguntza, beste batzu egin diete testu batzuk irakurtzeko eta marko teoriko egiteko eta nire adibidez ez da laguntzarik. Orduan dana bakarrik egin behar dut, eta zailagoa da, eta gaina beranduago hasi naiz. Eta grado mailako lan bat da, ez dauka inungo zentzio. Ja dana bukatzeko, ezin dena izan da, horreko lan importante baten, batzuri irakasleak eskatzen dago 20 horriko lan egitea, batzuk 20, beste batzuk 25. Beste batzuk derrigortuta dagoz, praktikekin erlazionatzena, beste batzuk ez. Ez dago koordinazioa. Berriro ez dago koordinazioa. Grado mailako lan bat da, ikasle guztiek titulu bat eratzeko, inbarte egon gauza. Bergan esan barko zen, ikasle guztiek, baldintza berdinak, inbarko dituna. Eta libre bada, libre denuntza. Claro.
Dena baldintza, jakin. Hasieratik uste dana gaizki egin dute hori. Hombre, es que hasieratik arazoekin ja hortik ja. Baldintzen ez da gauza, baldintzen izan gauza karrera guztien zera. Karrera guztien zera, eskau dizkitu dute 10 horriko lana. Batzuk dite zuten 15 horriko lana, eta 15 horriko lana hori onartu duten dube. Eta gaina nota hori eraman dube. Nola onartzen dezu? Sintesi bat egin lan horrena, eta sartu 15 horriko dien 10 horritan. Zezuk ez gazu 10 horriko lana. Pasatzen zera da, pum, puskal, eta lan hori basura da. Ez da beste aukerarik. Zer bestela, batzuk hartu dute eskatutako lana doblia, eta nota hori eraman dute. Hori ez da, zer bestiek idute jarritako baldintzen errespetau. Eta ez dena hori, eta hori eta orkestenekin, lanekin, lamonorrekin eta gauza guztiekin. Eta hori urtea guztietan. Eta irakasle ez bate, irakasle asko konartu dute hori, ez elatearen denen. Ia denek konartu dute lan gehiago egitea, eta hori ez da. Baldintza atzuk jartzen denean, baldintza horiek errespeta horria. Da, hori da berriro irakasle baten kriterioa edo. Zer irakasleak eskatzen du tal, hori entrenatzen zaio, eta bueno, gero entrenatzen zaio doblea eta superondo. Hori da irakaslearen ja berak nola eramaten ditun gauzak. Honez jarri 10 horri gehienez. Ez jarri zer, eta jazta bakotxean egin duna egitea, eta jazta. Batzuk egin dute 7 horri, beste batzuk 10, beste batzuk 20, eta jazta. Baina, gauza da, zorrotza izatea hor, esaten nahi guten nahi ez duen egin, hor ere kejatuko ginari. Esango denuke, ez daukago inungo mugarik, inungo galduta gaude. Jartzen badigute, baina, lapatzuk egon dira librea. Jarri izkigutea, eman dut aukera, nahi dugu guztia egiteko. Eta bat pertsonaten, horrako baten, hitu bat du kriston lana, bere eskubide guztiaka. Baina zuri eskatzen behizute batintza da, 25 horriko lana, 25 horriko esatzen basea, ez da zubin eskau lana. Ja, bai, unik ulertzen esaten ez duna. Baina, izango gari hain zorrotzak, 26 horrikin, lana zakarra guztira, horren espejatuko gehiak esango dugu. Egin dugu kriston lana, eta ditu pare bat horri gehiago. Eta zei horriko lan bat, amendikan parrafonetatik hau kendu ez dara importantia, hau laburtu, hau ez dakize, eta 5 horriko lanak bihurtzen da. Horri bat kentzia laburtzea ez da zaila, ez da 5 horri. Urte pasan laburtze esatika, errepasau berri irakurri, eta horren zinbezi bat iten, eta importantiena bakarrik ikusten, lortzen dezu. Baina gara egitena horri konpurak ematen du kalitate hori ematen dela, eta horri konpuru gai ez duzuean kalitate hori Askotan pentsatzen dugu dela importantea lan luze bat hori eta askotan bi horri aldeekin nahikoa da, igual egin dituzu 10 horri eta errepikatzen duzu berdina abezak izan bat aldiz eta da tostoen que no quiero aguante. Eta ikasi behar da nire ustez super importantea ateratzea informazioa, prozesatzea eta gero laburtuta idazten edo adierazten jakitea. Ikasle batzuk esate dut. Eta hori askotan ez da ikusten. Eta laburpena, zure testu izan arren, ikusten baduzu pasau izala eskautako baldintzetatik, horreko puritatik, laburtu eta importantien esan, eta gauza batzuk nahiko zintun esan, baina ez dizu ematen, eta aurkezpenetan adibidez esaten dizute 4 minutuko aurkezpena egin eta etortzen gara norbait eta egiten ditu 15 minutu eta gero nik ere neukan aurkezpena eta ez dut denbora egiten eman. Hori ez da txarna, gero berak izango dugu, no todavía, zuru no. Hori da. Zezketa berdina, 15 horriko aurkezpenean, 15 minutuko aurkezpenean esan aldezuna, edo 4 minutuko esan aldezuna. Baina hori da irakasle baten inkompetentzia. Bere asignatura, bere gaia, bere denbora, ikasleak nola antolatzen. Baldintza batzuk badaude, zu gero jakin behar dezu. Ni daukar lan superluze bat, baina dire 4 minutu, pues no. Baina irakasleak hori emozionez badu bajarriko. Egiten baduzu, behin utzi dutela hori egiten pasatzen, horrengoa berdien, nota hori da, lortu bat dezu. Eta aukera bat maizut eta inorrek ez badun bosten, jarriko ziloetik egiten eta gero ez da gaio. Gogoratzen dut irakasle bat, egin behar behitu aurkezpen batzuk bera horrean eta esan zigun, 4 minutu, bakoitzak 4 minutu. Eta nik prestatuta nitu nezak izan bat horri, hasi nintzen. Eta 4 minututan, eta denbora eman ziren, baina zian eman denbora paraforen bat. Eta esak erosan nian, aparte ez di denbora eman, pare bat ez dago garriak atzako esan dit, sentitzen den 4 minutu ziren, eta mozto egin zian, hombre, fastidiak, pues bai, me fastidio, baina 4 minutu dira. Bai, gauza ez dara normala da, 10 egiten ditut, 15 egiten ditut,
eta berdin du, eta oso ondo, oso polita, hombre, claro, bai. Nire lehen urtean edo dela 2 urte, talde kaozko bat egin genuen, eta uste ziala 5 minutu dela, eta egin genuen 25 edo. Eta gero nota eman zegunean, esan zegun nota txarrago jarri zula. Ez luzeak, bueno, berez, hizkuntza faioa bere dago gehiago ikusi zialako, beste batzuk gutxi itzen zuten, orduan nato entzuten, eta 10 minutu gehiago genuen ez. Hori iten dut egin zema dauz. Hori dutenak karrerazia. Zema dauz. Eta onartu dutenak arpezko ilusioa egitea, lan ilusioa egitea, eta horrekin nota hobia jarri dituztenak. Nik nahiago dut egitea horrela, toke bat ematea bila, moztu egin behar dizut. Eta momentu hortan, esatea, ez dit denbora eman dena egiteko, baina toke bat eman dit, ez dut ezer suspenditu, zerrekin ez dit ezer suspenditzen, baina egia ikusten dut, irakasle honek eskatzen duela eta exigitzen duela hau, zerbaitegatik. Eta 4 minutu bat dira, 4 minutu dira, 4 minutu ematen denbora. Eta horrelako tokiak nire ondo iruditzen zait, zaitena ondo iruditzen, eta ez dana justua besteentzat, legogunean gertatu zena, zuka ikatu ez duna. Nik ahozko bat neukan, ez dian denbora eman, 5 minutuko ahozkoa nik prestatuta 5 minuturako, eta jendeak egizurako 15 minutukoa, eta gehiago. Eta gauza pila bat sartuta, irakasleak eskatu ez ditu gauzak sartuta, eta denbora pila bat, 10 dula oso ondo, baina nik aste bat gehiago lan horrekin atzeratuta, eta horrek suposatzen du guztiakin. Aste honetan denbora gango dugun denoi egiten, ez dut uste. Eta horreko astean zian 10, eta aste honetan beste 10 dira. Eta horreko astean boste dira. Hori orduan irakasleak moztu behar du, nahi. Hori, esan duan alde urtekoa, horrengo hauzkoan esan bazun 5 minutu, 5 minutu egin edo gutxiago. Baina zera moztu. Nota txarrago jarri zehalako. Orduan, hori irakasleak moztu zuen. Baina beste irakasleak mozten ez badute, jendea berdin jarrituko, ez bat imago mozten, 20 minutua, egiten dut 30 eta nota hobea jasotzea, horrela jarritu dut. Nengoa berdin egin dut. Orduan hori irakasleak moztu bat dute, bestela. Beste gauza bat, sentitzen alzarete irakasle izateko horren urtean? Hemen karreran ikasiten arekin. Ibetza, nik ikusi dut praktiketan irakasleak, ikusten irakasleak oso guzti dago naiz. Nik ikusten dut beste irakasleak, ez da kritikatzea, baina beste irakasle batzukin konparuta, oraintxe bertan guk aurkiko dugu, beraiek ezakaten esperientzia hori ez dugu aukiko, falta hori aukiko dugu, gabezi hori, baina beste batetik, teknologia aldetik, proiektuak, klaseak eramateko beste sistema batzuk, taldera egiteko eta hori dena, guk hasiak ikasi dugu hola funtzionatzen, hemen behintzat unibertsitatean, orduan, beraientzako hori berri izan ez baina, urtero egokitzen jundian nik uste ez dakitela horren beste nola joan funtzionamendu hori. Orduan, berai dakaten esperientzia hori, eta beraien puntu positiboa, baina guk dakau, metodo berriak, teknologia eta dena, gure puntu positibo moduan. Eta gogoa. Irakasle asko ikusten eskoletan erreta da, osela, eta eskarre bataz besteko irakaslean ez dakit, baina igual dakate 55 urteko media, eta irakasle asko dago, egunero esaten, aber nesitxuan beraien jubilazioa. Eta bazpetaten jubilazioan, aber jubilazioan aukiko duten, eta beste izan, eta nola dator jende berria, hortan tetzatzen ari dira. Eta nik uste, pixkak jende gaztia tortzia, eskoletan positibotasun hori izartzeko, eta pixkak sozio berria ondotoriko ala. Eta espero tala izatea, eta tenok lana azkar lortzea. Nik uste, nik nire burua ez ikusten prestatuta, unibertsitateak erakutsi dianaren batik. Ikusten prestatuta praktiketan tokatu zaidalako pila bat ikastea. Praktiketan ikastea. Eukituan ardurak izan direlako, tutore batena edo irakasle batena. Suertea izan den atzetik laguntza asko ditula eskolarenatik, baina nik eukideten tutorearen papera horregatik ikasi dut. Baina unibertsitatean nire ustez ez dit inoiz lagundu, ume bati gauza bat esplikatzen, ume bat gaizki dagoenean nola laguntzen. Zer egin edo... Anekdota bezala adibidez, nire bigarren praktikumean erori zen ume bat lurrera. Eta egin zuen, korte baino sober txiki lagundu nien komunera. Eta nengo garbitzen, eta etorri izan irakasle bat eta esan zidan. Ez dakit badakizun, baina berez ikasleekin odola edo zaurien eman dagoenean,
guanteak erabili behar ditugu. Bai. Zeren, zuk ez dakizun zer daukan ikasleak, eta esan zian, eta pentsatzen. Eta hori unibertsitatean ez zaila, egituari aurretu hori banakia, ez aplikazioetako, hori ikasiat monitore, begira bezala zena ikasiat hori, baina ez aplikazioa. Eta adibidez, ez digute inoiz esan, medikamentuak etorrelako erabili. Osea, zuk daukazu, taxi eta eman diezkezu edo zeini, eskatu behar dira baimena. Baina hori nola Praktiketan ikasi. Gehien ez gura jagoera egin. Gainera ez dut daio. Osea, baina segura Gehien ez gura jagoera egin. Zabila, ez gura bakarrik, baina zibila dago lurrea jauziak eta zentzua dezikituta gura jagoera egin. Gura jagoera egin, eta jazta, garbitu. Eta Ez hospitalera. Ez hori ez da gauza da, klaro, bai. Hospitala bateko ambulantzia eskabarra. Uste dut. Bai. Ezin ez du, gure bentzat ez ezin ez du zure kotxean, eraman. Lehen bai. Eskaltu du bat zu ambulantzia eskrabarra guria, eta eraman. Nik nire kotxean ez dintekume bat hartu eta gara eraman ezin. Hombre, a ver. Osea, gauza bai, horrela txako simpleak eta gutxienez aipatzea inork ez digu aipatu. Osea, legedia, osea, ja ez ikasilean buruz, baina itzerri komentatu ondo dago, aukazki dago, hau egin dezakezu hau. Nerik kezkatzen dira da, irakasle moduan, tokatzen esunan lehenengo gurasokin bilera. Gurasokin bilera leko. Lehenengo nahi bateko, lehenengo irudiateko pasadua. Baina kasu gurasokin bilera, ebaluazio bilera. Zer esango dut? Nuriko dut, zer erakutsi dut. Nik bintzat ez dut bilera, egon entzat, bigarrenko praktikatian, tutorien handuan eta gurasoak onartu zuten, baina onartzen zen gurasoak. Ez zutenak onartzen ezin gintzen egon. Orduan, gehienen onartu zuten, orduan, beronduan eta nik egon nintzen, baina bentsat ikusi nola bideratzen duan eta oso trebila esan behar, ja esperientzia.